Airerdian mantentzen den ur volumen kubiko batetan salto batez araino iritsi ta bertan ondoratzean ekan
egiten Arnasa bilatzen Petra Bonkant zer egin zenuen negar egiten Gris triste zoriontsu egun bat iritsiko da Ta esaldi
zulotan. Esaldi simple batekin hasiko naiz, kafea erreda baina. Egun onak eman dizkidazu, hotz egiten du gaur etxean. Beste era batetan hasiko naiz, goizero fragantzita formak, zure hilean gauza ederra, kaosa gauza txikitan. Simple baterako etxea momentu zoriontsuez bete dugu baina batzutan, korapilo bat eztarrian, lasai elkarrekin gaude.